Bueno, ondo egiteko asmoarekin goaz, Barça tokatu egin zaigu, baina bueno, partida horri izango da, partidu bakarra da, eta irabasteko gogoz gaude. Noski, bueno, azkenean ja liga bukatuta eta aspalditik ere kopan pentsatzen ere ari bagera, ez? Kompetizio polita da eta bueno, Barcelona tokatu zaigu, badakigu arerio gogorra dela, baino gure ilusioarekin eta gogo horrekin, ba, gauzak zaila jarri eta ea eliminatoria pasatzen dugu. Berriro tokatu zaigu Barça, ez da lehenengo aldia, baina bueno, nire ustez edozein tokatzen zaizunean ez importa, ez Barça, Valencia, Atletico Madrid denak zailak dira. Gainera ba momentu hauetan ja indarrak ez daudela, ba edozein talde zai izan daiteke, ez? Beraz, Barça dago, baina ez daukago inungo beldurrik eta joango bada partido bila. Bai, arrakasta izango litzateke ba aliketa gehien ba denboraldia luzatzea eta partidu gehien jolastea. Ba, nik uste azkenan erraxagoa dela, ez? 90 minututan gertatu daitekeena, ba bueno, igual 180 minututan zailagoa jartzen da asuntoa, ez? Azkenen partidu batean edozein taldek eman dezake sorpresatxo hori eta edozeinek irabazi dezake. Bueno, egia da, ba bueno, esan dudana, ez? Indarrak ez diela berdina, baina taldea konfiantzarekin dago. Borobildu nahi dugu denboraldia eta hortarako ba bueno, ba kopa daukagu hor ilusio handiarekin, konfiantzarekin eta bueno, partida bakarrea da, ikusiko dugu edo zer gauza gerta daiteke.